hau txikia hauke, beharko zenuken, horako, azurko uste txikia hau da. Horren lortzen duzu. Oda, ea lortzen dituen, horiek txikia hauak egiten, haua zartzeko bia. Horren lortzen du, bai. Txikia hauak nolako, horrela, edo horrelako. Habe, zu da zu zerbit horrelako, da kasu. Bai. Ez horrengo zuak. Habe, beste esan.